Danbakast saioaren lehen atalean iraganera begira jarriko gara. Danbakaren lehenengo edizioak ekarriko ditugu gogora. Iker Barandiaran izango dugu gonbidatu. Elgetako kafeantzokian egiten ziren kontzertuak ikusiko ditugu, eta orduko eta egungo danbakaz eta musika giroaz jardungo dugu. Hori guztia, bidelagun izango ditugu Inigo Biain, Oñatiko Amonal taldeko kide ohiaren eta Nagore Sanz musikari eta danbakaren lehen edizioko epaimaikidearen laguntzarekin. Kaixo musikazale, danbakaren 6. edizioa ja ate joko dauko, seminarizioan 5 gau ahaztezin bizitzeko gogozgaz, baina aurten nobedadietako bat, hau bera Danbakast, bideopodcasta, izen bet danbakaren inguruan hainbat ikuspegitzatik hitz egingo dugu musika lehiaketaz, baina beste musika arloko beste hainbat kontuen inguruen be hitz egingo dugu. Tertuliakideak eta gonbidatuak, eta lehenengo bideopodcast honetan, lehenengo saio honetan, bi tertuliakide eder ditut nire onduan. Hasteko eta behin, Nagore Sanz, 2004an epaimaikide, eta 2022an Arragoa taldeko kide izen zinena, kaixo? Kaixo. Eta bestetik, Inigo Biain, musikari, musikazale, aditu be esango dugu, eta 2004an Amonal taldeko kide izen zinen, beraz, danbakan badakitzu parte hartzia zertan, ez da, kaixo? Bai, hori da, kaixo. Ederto, ingo duguna atzera begiratu bat ingo dugu, hain justu be aurten 20 urte betetzen dielako, zeuek lehenengo edizioan parte hartu zinuten, modu batera edo bestera, 20 urte, danbaka izanetik, Elgetako espaloian, ze oroitzapen gorretzen duzue? Bai, 20 urte. Azkar pasatzen dira 20 urteak, lehenengo sensazio hori da. Baina bai, egisa esan oroitzapenak oso politxak, beste garai batekuak, beste musika ambiente bat, beste talde mota batzutena, baina oso oroitzapen politxak, bai. Zu Inigo? Bai, nipe bai, abentura bat izan zen guretako apur bat, hori abentura suizida bat izan zen, baina oroitzapen oso onak. Esan dauen moduan beste garai batzu zian, musika mundua bizitzeko beste modu bat geukala esango neke, eta esperientzia oso ona izan zen, oso ona. Amonaletik ze geraketan da? Geu geraketan gara, geu eta oroitzapenak. Egisa esan, orduko aurabe izan zen, gu taldia sortu gauen 80. hamarkadan, 80. hamarkada hasieran itxin geben taldia, eta urte hartan ez danbakarako, baizik uztailean ingeben kontzertu baterako Oñatiko Gaztelekuan elkartu ginen berriro, eta bueno, danbakako izan zen, azkenean karambola bat parian tokauzana, eta asko pentsau barik hor sartu ginen, ez? Nagore, zure kasuan gainera, epaimaikide, lehenengo edizio hartan, Elgetan, eta emakumezko bakarra izan ziren epaimai hartan. Bai, orduan bai. Zela gogoratzen duzu, orduko 20 proiektuak baloratu bihar izate hori? Bai, lehenengo, hori ez, gonbitia jasoneban, lankideak izan dako Iban Arantzabal, eta Ikerrekin beharremana, eta azkenean gonbita hori gustora hartu neban, pixkat esperimentu bezala bebai hasi ginalako, hasi zalako danbaka. Dana zauen itxeko orduan, ez da? Bai, dana zegoen itxeko orduan, epaimakideak bebai ezagutu ginen, ja lehenengo diseinutan, eta hori, taldiak aukeratziana, estiluan, orduan, irizpidiak bebai ez euskaun oso garbi. Izan zen pixkat, etxeko moduan, sortzia hasierako hori. Orduan, izan genduana, borondate on guztiakin, eta behintzat martxan jarri zen. Eta, gogoratzen ditutango kontzertuak izan ziala, publiko pila bat, kriston ambientia egoten zen, eta oso politxa. Bai, ez, danbaka bada, musika lehiaketa bada, baina hori baino askoz gehiago badala sinisten dugu, erakus lehio, baina justu danbaka gauetan bai Elgetan, eta bai gero, 2. edizioan Bergarako seminarizioan inginunetik, badauko kontzertuen horretik afarixa, elkartzia, musikarixak, teknikarixak, epaimaiak, itxen da horrez, sortzen da familia txiki bat, ez da, gau bakoitzeko edo, zela horatzen Bai, gupe hola bizi izan geben, gainera orduan Oñatin nahiko talde geuzen, gure artean harreman ona eta hundixa eguen, eta lehenengo kontzertu hartan, akorretin ez geuk eta potenkine jo geben,
Eta hortaz gain, zurekin joten dauen beste jente bat ezauketan dozu, hor sinergia batzu sortzen dira, gerora be frutu batzuk emuten dauenak. Eta bai, gu egisa zen, hasiera baten, txorrada bada, baina lehiaketa kontzeptu hori entzun gebenian, apur bat Operación Triunfo eta orduan hasi berri zian formula honeik, horrek etortezakon burura, baina egisa da, gerora, esperientzia pasau ondoren, erabat positiboa izan zala. Eta hori beste jente bat ezauketan dozu, ez dakit, bai hor sortzen dira olako lotura batzuk, ez? Bai, rekuerdo oso hona dako nik horrena, bai. Eta mai horren bueltan epaimekide izetia musikarixen urduritxasuna behi gerriko da, ez da? Bueno, guk kontaktu asko ezaukau musikarixekin, azken finean gu gure artean, gainera espaloian orduan jatetxea bebazeguan taberna, eta oso ambiente ona sortzen zen, baina musikarixekin ezakaun harreman egoten ginen goixan, balkoian gogoratzen dut, eta handikan pixkat ikusten, entzuten, estenatokiko jarrera hori, diskurtsoa eta pixka dana, ez? Baina, gero bai, lehiaketa ondoren, orduan geizten ginen behera bat tragoetxoren jendiakin, eta orduan bai, baina, oso ondo. Hemen ezinbestian, danbaka hitz egiten gabitzela, hemen bertan ez dago ezin izan dalako egon, baina danbakak aitaren bat badauko, hori zalantzabarik, Iker Barandiaran da, hain justu bera koordinatzaile, hasieratik lehenengo lau ediziotan epaimekide izan zana, hemen ez da egongo, baina gurekin egongo da beste modu batera, aber zer dinoen Iker Barandianek, danbakaren aitak. Danbakaren atzian jende askon lana dau. Lau edizioetan jardun hauen Iker Barandiaranek koordinatzaile, epaimaikide eta bestelakoetan. Haren ganagoiez. Kaixo, Iker? Kaixo, Aitzi. Zumuz? Ondo, oso ondo. Beitxu? Ai, ama. Beitxu. Bueno, nedie. Ze karri entzuten. Memorixak gainera. Lehenengo danbakako memorixe da hori. Ze oroitzapenek hartzen dutzu, oine. Hoi urten biko duke atzera gutxinez. Bai, lehenengo eta bain esanik sorpresa hartu nahuela danbaka bueltatze zala jakin nahuenien, ez da? Pentsaizu, 2004, 2006, 2008, 2010 engen itxun, ez da? Toko jatan itxia, lau edizio horrek orduan hasi ginen. Eta ja, 12 urte berandu, ez da? Egotia da puntazo bat. Bueno, recuerdo asko, erronka totala zan, berez, Baiaran esan inoiz olako ikein, eta goratzen az, goienan nenguala, olako bilera batzutan urten zen, olako idea bat sortzia. Eta oso ilusionantia izen zen, eta posgarrixea. Oin be seguro pasako dela oin dabitzenekin, ez da, zabitzenekin antolatzen, gainera duda hori, jentia.ko da, ez da puntoko taldia badauz, baina lehiaketa kutxi horrek beti batzuk atzera botatzen ditu, baina ni beti esaten dutena, beti esaten dauena eta esaten dutena ondion, kaletu ostenei. Baina danak batzen dau, danbakan. Promozioa da, kriston promozioa da, kontzertu on bat, lehen espaloian, oin bergaran, antzoki guapo baten, kriston, zela esango neuke jarraipena. Bideo mordo badauz, aurretik idazten daurei buruz, ikusten dituzu bideodanak hor dauz aukeran, audioak bez intzirikatzen die, taldiendako oso bezede garixa da. Orduen zentzu hartzen dutazu danbakak jarriketiai? Neupai, gainera batzutan esaten dut, orduen 2004, 2006, 2008, ondion disketxe asko eusen, eta ibiltzezin egola apur bat filtro moduen, ez? Horrek ibaleak uste euskon zei talde eusen, baina gaur egun dana da onerako eta txarrerako hain sakabanatuta den galduta, askotan ez dakigula zeitzen dauen ondoko gaztiak, ez? Ero onduen dauen batek ez dakigu ze musika eitzen dauen, eta bada modu bate. Behintzat lagin bat, zau lagin bat izeko da, seguro, oingua eta lehen eitxesana, zer dauen jakitzeko. 20 urte atzera inezkero, zer lortu daudan bakak, gaurko begixetatik? Lehenik eta behin izango neuke musikai beste leku bat emotia, beste presentzia bat. Gero esango neuke bebai askotan lotzen ditugu baiara konkretuak musika estilo batzukin eta hori apurtzia. Bai, egongo di estilo batzu nagusisa dienak, baina badauz beste gauza asko. Eta hori demokratikoa da, ez? Gauza ona da, zabaltzeko. Eta gero emondotza argita garbi goienei bebai, beste eduki mota batzuk interesantia dienak. Badau jente asko danbakara ez dana joeten, baina kontzertu ikusten ditxunak telebistan. Edo kulturren kasuen, ez da kulturekintzan kasuen, kulturostegunetako jente asko ez dala joeten, da gero goienan ikusten ditxu hori. Erabilin bideo olako medixuak, telebista, irratisa, internet, olako edukixetarako bai, ez?
hori dena lortzeko alegin handixa dau, ez da? bai. Alegin, jente, Ba, bai. lan ordu, asko dau. Beti esaten dugu, olako gauzak... Eta hori da, bai, azkenik erakusle. bai, erakusle hori da. Beti esaten dugu ikusten dugula izeberjan punta, ikusten dugu, eta hori be importantia da, momentua, zuzenekua, handauzen teknikuak lanien, aurkezliak, epaimaia, talde horrek eskatzen daben alegina. Euren, ez dakit, horren beste gauza, baina gero atzetik badau aurre lan pila bat, xaxatzia taldia, komuniketia hau ganoraz, eitxia gauzak ondo, jentiak urroko edizioa parte hartu deixen, badalon asko. Eta gero beste gauzat ez duguna esan dan bakana da, beti esaten ginen, badauko beste berzitasun bat, dala musika saliak erakartziaz gain, baiarako gauza bat izen da, nik esautu nik, ai ama, itzi bere talde badauko, igual noie, o bere lankiria naz, o bere familixakoa naz, o Peru, ai ama, Peru da talde bat jotzen, igual jongo naz, urbiltasun horre badauko. Eta gero, ez dakitu izela ingo da, guk bere sasoien eitxegin ginen esan kontzertuetan estilo desberdien nahaztu. Zetako? Hombre, idealena izango esan oi kontzertu bat ikustia dana, ero metal kontzertuak dana. Baina, bueno, metal talde bat, folk talde bat, rap talde bat, ez dakit, eta horre be, zabaltzen dutzu begixak, ez? Eta pilula txikisak dira, esan gure dut, ez gustauta edo ez ezaututa be, badala, ez, deskubritzeko momentu bat, eta gero, guztau ezkero, jarraitzaile bilakatzeko. Hori da, ordu erdi eskatze jakuen, oin duztut ordu erdi eskatze jakola talde bakoitzai, eta bai da, hori da, pilula bada, muestra bat. Zeuk esan dauzu, ez, danbakat bilakara bat euki dauela, azteko ja, toki aldaketatik, ez, Elgetan hasi zan, Onbergaran dau, Elgetan segatik? Galdera ona, Elgeta izen zan karambola batzun ondorioz Elgetako espaloia horre huelako, antzoki bat dotoria, eta egisa esan aktibidadea euka, baina, bueno, ez esageraua, eta erabili ginen, baina niko kamikaze izen zan. Pentsaizu, urritik urri azaroa betua, hilabete oso negukuak die, eta ara joen ginen, eta elurra egota oskun baten, baina, eta jentia erakartzen ginen. Gaur egun zalantza daukot, esaten da askotan garela individualistagoa, garela komodugoak, eta neurri baten egisa da, eta ez da jentia Elgetaraino igokot esan, Elgetakoen errespetu osoz. Baina, bai, bergarak igual errazten dau, azkenien, bueno, urbila hau dau, ez? Baina gatik ezain beste urrundu bihar, ez dakit Elgetan nola funtzionoko leuken aurten. Osa, ingo disinotan, baina, bueno, ondi ikusten dut aldaketa. Garai hartan apostu izan, Elgetako espaloiaren alde, izen be espaloia kafe antzokiak albidetzen eguen ez bakarrik kontzertu areto bat izatia. Bestelako azpiegitura asko batzen ditulako. Bai, gainera... Antoki bat bestiak beste. Hori da, ezin ahaztu, kafe antzokien eitzen genitxun baskari, o afari horreik. Oso berez izazien, talde desberdinetakoak elkartu, epaimaikideak, teknikuak, deno bazkaltzen girolan mai luze baten, musikarixak oso urduri, jo biobelako, epaimaioi begira, epaimaia, esan oso situazio holan, eta oso kombinazio berez izaz sortze ziren. Eta gero goratzen dut, finaletan, gonbidatzen genitxula musika esparruko jente asko. Euskal Herriko bat, horbe igote ziren, estena berez izak. Oso poletxa zen. Gogoratzen dut epaimaikiden bat, ja zoritxarez gurekin ez dauenak, Julek, ripekuak, esate ban geixen guzta jakona zen, kontzertu aurreko. Momentu hori. Fari hori. Bai, da gaina oso ondo motozkoen jaten da. Bai, oso hori menuna dauzkate, espaloikoak. Koordinatzaile moduen ibili zinean, bueno, geuretako, esaten dugu, eta kanpuan be hori entzun dugu, danbakaren aitatzat, zaitxugu. Hortaz, koordinatzaile bai, baina epaimaikide be bai, telefonua bentsatzen dut, zeure agendia bet, dudabarik oso balekua izango zala. Bai, ordugu WhatsAppik ezauen uste dut, eta bizilazio bizi ginean, baina bai, telefonoa bai, eta bai, egotezan saltza bastante. Aita ez dakit, bueno, bai, zenitartekoetako bat, pero ez dakit, baditxut butiko batzu gero. Baina bai, bizi nauen intensidade handixakin eta ilusina handixakin, politxa esan. Da bai, toko jatan koordinatzaile izetaz gain, aurkezlez, orionez, beste batzu dauz hortarako, orden maider izetezan, goratzen dut, eta neu nintzen bai epaimaikide, bai, zen nintzen lau edizioetan epaimaikide, bai. Gero epaimaikide izetia badauko saltza handixa, eta oin bestatzu jakingo dabe, baina horre oso jente desberdin elkartzen da, eta hor gauza asko, iritzi asko, baloro bidi eta ikusi bidi, eta horre badauko bere lana. Batzutan zure guztokua, zezu bat zara, koordinatzaile naz, baina gero epaimaikidetan bat nintzen. Eta orduan, azkenin talde erabakisa da. Zure berroetako moduagatik, ulertzen dut, horitzapen gozuak dituzula, nahiz eta gazixak momentuak izango ziren. Bai, egon zen momenturen bat, olan, bai, gogortxua, eta gero egon ziren anekdota asko, baina nik oso rekordona daukot, goratzen dut talde bat esala etorri, azkenengo momentu pasau zen, olako
talde bikin pasau zen, azken momentuen ez zela. Eta bat gogoratzen dut, azarra eusela euren artien, da joan berri zen ginen lokalera, eurek anin konbentzirutela, zorri ziren, da bueno, holako gauzak baina bai, oso rekordo politzak. Eta gero, bueno, lehenengo diseinuan ez, baina gero ja eskualdeka zabaldu izan, bestelako jartzun bat behuki zeuen. Bai. Eta hori behona, ez? Hola baitxe esan da, zabalketu esaten dut. Oker ez banabil, 3. edizio izen zen, zabaldu ginuela Debabarrena eta Durangaldera. Geuken, beti eukitzen duzun bilurra ero, segatik, taldiak ez dutzuelako esaten argi eta garbi animauko diela, eta azken momentu arte ez dakizulako, ez? Eta orduan, 2 urtetik behin eitxien arrazoi adibidez esan, talde berrixak egoteko, eta egoteko zozer, ez? Eskaintzeko berrixa, hori izan zen loko erabakixa. Eta 3. erabaki ginen Durangalde eta Debabarrena zabaltzia, batetik, geukelako beba oso harreman ona orduen tokiko mestakit ze puntutan zauen, baina hango barrenekin, elgoi barren, eta kitxokin, anbotokin, komunikadorekin neko lotura hona geuken, eta guk proposatu ginutzen, guk edukidanak, guk lantzen genitzuenak eurei pasetia, bai. Horren eurek errastu itxen ginutzen, ez? Eta gero zen ginu segatik ez, goazen zabaltzen. Eta etorri zen sorpresa musikal oso interesantiak, alde hortatik. Bueno, neurri handi baten hemen bagaz, Iker Barandiararen gatik ere da. Berak bere humiltasunetik beti zenitarteko, baina argi dau, berak abiatu zauen proiektu bat, laguntzarekin, lantalde eder batekin, baina sekulako lan aintzaben hau daudena martxan jartzen, gauza asko esan ditu. Lehenengo baderia gobernatuna lagore epaimaikide moduan, ezta? Hor askotariko epaimaikideak elkartzen zineten, uste dut aurten hori lortu dugula, eta musikari asko galtzen dut. Zinistu biziten die irizpidiak, aukerak eta bat itxerako orduan, seguramente, hitz egingo zuten zeuen artien, baina pertsona bat, iritzi bat, zera funtzionatzen zeuen epaimaixak goguen eukitzen badozu, Bai, bueno, lehenengo diseinua izan zalako, ez eukaun bez irizpide batzu markauta, hartuko ditugu kontuan gauza hauek eta hauek eta hauek, ez? Taldean ikusten genduan ian zuzeneko hori. Orduan nik hori modu baten bai pixkat faltan botatzen eban, edo pixkatxo bat, berzer gauzatzuk euki kontuan, ez? Izan zen pixkat norberak aintzat hartzen zebana, edo ikusten zebana destakau biharra, edo gabeziak, ez? Hortxe. Eta gero bai gogoratzen dut, ja finalera begira, azkenengo taldiak zerenian, hor bai markauzitxugula gauza batzuk, eta baloratzen zitsugun gauza horiek, irizpide horiek, ipini zitsugula mankomunian. Eta gero bai nola talde horiek proiektzinu edo nola aurrera ingo zeben, zelan ikusten genduan, hori bai bultzada bat izateko, eta hola, baina, hasieran izan zen bakoitza pixkat bere... Bere intuiziotik, bere... Hori da, argi eta garbi. Eta, lehenengo sarixak, ez da, ipatuko ditugu, lehenengo diseinutik disko bat grabatzia salako sari nagusia, eta hori, seguramente 2004an edo 2024an disko bat grabatzea sari izatea ez da berdina. Zelan aldatu dien gauzak, ez da? Pili aldatu dira, bai. Garai hartan, eta ja ordurako digital munduak eta errestuta eukan nahikua grabaketan kontu hori, baina hala eta be garai hartan disko bat grabau ala izatea estudixo batean kriston oparixa zan, kristona. Eta egisa zan gure esperientziatik egisa zan da ez ginen fan, sari bat be irabazteko asmotan, guria izan zan, guazen leku honbaten joku, publikuakin, eta baina badakigu, urte hartan Sharonek lehenengo diskoa grabaitia, bultzada potente bada. Gerora beste hainbat diskotara ditu, kriston grupazua, baina Danbaka izan zen hori, apur balen esan duzu, trampolin bat edo bultzada importante bat. Nik koordinatzaile moduan Ikerrekin erabat empatizatzen dut, ze gauza asko aldatu die, baina aldatu ez den zerbait bada, dala musika taldiengan beti gainien egote hori, apur bat animatu, xaxatu, parte hartzera, behar dozulako gutxieneko talde kopuru bat, eta azken ordura arte, ez da hori izena emuten. Eta horre gaurten bebai, 2022 eta horten bebai, hori inkognita hori kudeatzea beste erreza izaten, ze behar ezinbesteko lehen gaixa musikataldiak die, eta askotan, lehiaketa izate horrek atzera botatzen ditu, zue beha Monaleen kasua be hori izan, baina nik askotan esaten dutzetena, erakusle izatez aparte, daukotzula areto txukun baten, soinu txukun batekin grabatzeko aukeria, eta gero betirako beraketan jatzula, zure ordu erdiko emanaldi hori bidixo, eta ondo editautako bidixo baten, eta hori nik uste nahiko pizgarri badala. Bereziki,
ba igual hasi berrixak dien taldien dako, ezta? Ze Danbakak baduko hortik, ezta? Talde gaztiak erakartzekoa. Bai, eta gainera nik uste dut aukera paregabea dela, eta izan leikela talde gaztien dako, bueno, ez gaztiak, hasi berrixen dako, ez da inporta gaztiak edo ezain gaztiak, baina izan leikela hori aukera bat, gero hortik eukitzeko material digital, visual oso txukuna, gero, ba hori izan dozuna ez, estenatoki baten, publikoa garantizauta dakazu, soinu teknikariak, eta guzti hori dela erronka bat bai, taldien dako, eta esan, bueno, ba, nahi do uitxia. Ba, honek hau izan leike erronka bat, eta esan, bueno, ba, honen bila goiaz, eta izan leike bultzada hori talde horrek jarraitzeko. Bueno, batzukiko dabe esperientzia ona, eta erronka hori hartu, eta ba, gainditu, ez? Eta naiz eta espazo finalera, eta guzti hori, eta beste batzuk esan gado, buf, zelako lioan sartu garan, eta oina, ber zer lertetzen garan hemendik. Baina behintzat, ausartzia eta hori itxia, da, gozada bat. Eta ni bai musika sale moduen, asko estimatzen dutena, Danbakaren munduaren beste kontu bat bai dela, eta Ikarrek aipatzen zauen zelan, bueno, taldiak eron artien elkartu, elkar ezagutu, eta gero, ez dut esango sekulako birak egingo dituztenik batera, baina, bueno, ba, kontzertu batzuk batera antolatu, zein lekutan dela, eta hori be mundau Danbakak. Bai, lotura hori, almeun hori sortzen dau, eta bai, azkenean, joder, baiara txiki bat gara, baina askotan emuten da, bueno, oinatitik begiratuta bentzet, ez, horre burbuja batian bizi gaiela, eta Danbakak bai emuneben apur bat, hori ez, beste talde batzuk ezagutu, elkarrekin maixan afaiten kontzertu aurretik, eta lehen esan dutena, ba horrek sortzeitu hor lotura batzuk, eta gerora frutu batzuk emuteitunak, ez? Gure kasuan etzan hola izan, baina baina bai, jo, ez dakit, Letagin da Clayton, ez, etorte xatoin hola momentuan, eta bai, hor lotura batzuk, eta elkar ezautze bat, eta apur bat muga horreik apurtzia, ez? Ados. 2004 faneskero, eta Danbakaren, esango nuke denean daben hasieratik egondan kontu bat izen dela, ez? Askotan, ni arrasatear moduen, hemen arrasaten punk oi, punk rock estiloak izen geixena, Bergaran esango nuke hardcorea bere garaixen izen dela, oran geixena barmendu dana, stoner musika igual akaso oinatin, eta horrek elkar banatzeko aukeria egonda, baina hortik aparte, hasierako taldiak ikusten badituzu, 2004koak hor, hasi gintzen hasierako ediziotik elektronika basoko bere presentzia askotariko edala, eta hori baloratzekoa edo. Bai, bakarlariak be bai. Bakarlarixak be bai. Bai, hori da. Eta kategoria bezala izan ziren be bai, ez, bakarlariak edo taldiak, eta gero taldien artean, ba, estilo desberdinak. Oso aberatza. Bai. Bai, eta apur bat estereotipo horreik, ez, herri bakoitzak eukanak apurketan lagunketan dauela, ez dakit oinati tipe malenkonia bat aurkeztu zian lehenengo urte hortan, ez, British pop edo olako musika zerbait egiten, eta bai, apur bat hori erakusleio bat da, eta estereotipoak apurtu, eta aniztasuna erakusten dauena, ez? Eta tendentziak apurtu, be bai, ze bat askotan herrixetan, ambienti egaitxik, kuadri egaitxik, musikarian arteko erlazioak eta hori bai, estilo tendentziak eta goten dira, eta, bueno, pixkate nahaztu, ez, eta nahazketa hori azkenean, oso ondo dau. Aberazgarri xedagan, ez da. Guztiz. Ederto, 2004an askotariko usta, eta 2008an ere askotariko usta, eta ea Iker Barandiaranek, zela baloratzen duzkun, Danbakaren aitak, 2008ko usta. Aurtengo ere begiratuta seigarrena izango dana, 24 proposamen jaso dira. Zein impresio ondotzu horrek, listi ikusi duzu, ze sentsazio sortu dutzu? Bueno, lehengua postasuna, badauz talde nahikoa, oinguen beste diseinu bat ganora zeitzeko, hau da, ez, mugatu barik, toketan dien egunak. Gero, bigarren impresioa izen da, ikusi ditzuela taldien izenak, ez dut eukide kondien entzuteko, eta erdixia igual ez autoko ditut izenez, eta beste erdixia ez autu bez. Eta izenez hautzen ditzudanak harakatu biko neuke zer dan. Eta nik uste hori positiboa dela. Hori izan behar notzun, ez? Zuketanik talde erdixiak gaur egun ez ezauketia, hori hona da. Claro. Aurrera goiezelako, edo? Bai, eta esaten dugulako, nire ustez Danbakak daukidalako funtzio badala ezagutaraztia, talde desberdina dauzenak. Eta ezagutaraztia punka entzuten dauena, dauela talde bat eitzen dauela trapa, eta igual guztak jakola, edo dauela talde bat elektronikoa folka entzuten dauen bati. Osea, hori nik uste eta baieran jakitzia, programadore batek, ero udaletxe batek jakitzia, badau talde bat olakoa, eta interesantien pentsa jata.
Eta gero politxa dena ez dugu esan oinartien, hau da, gero taldien artean sortzen dien harremanak, laguntasunak, sinergiak. Bai, gogoratzen dut, ez dakit bigarren edizioen hirugarren nien, nahaztu itxitxuia edizioak, sortu ziren, izituzten gira batzu batera, bueno, girak, joete ziren, ez dakit, Bizkaiko Gaztetxe batera, joete ziren Nafarrora batera, baina bai, sortu ziren olako sinergiak eta oso roionak sortu ziren. Bai, horretako bebalio dau, egisa da, hori bada beste musikariak ez, euren lokaletik urten eta beste batzukin elkartu eta da entzun. Lehen gaiak egon badauz, askotarikuak eta hori hona da. Bai. Epaimaikideak be dudabari badie pieza importantia. Eta ez da zamurra izaten, zuk lehen hau esan dozu, epaimaikide esan zeinan, eta urtetik urtera, saieketan zan ikuspegi ezberdina jasoten. Onguan beha alaxe izen da. Eta esango dugu, emakume asko dauzela. Ez dakit hori esan biherra dauen, baina esan da geratu daila. Eta hor dauze, batetik bi grati izatari. Ainhoa Vitoria eta Sara Alonso, esaterako. Ero dau Amaia Arriaran bat. Amaia Arriaranek parte hartu zen da. Gurekin egon zen edizio baten, bai. Hori da. Parte hartu guen musikari moduan. Gurekin egon zen epaimaikide moduan. Hori da. Eta gero dauku, Inigo Ugarte, hori epaimaikide aurrekoen izan da. Eta finalista izendakua, bai, Malenkoniakin. Hori da, garai baten, hori da. Eta Julen Arbeiza, hori bezauketan duzu. Bai, Julen Arbeiza egon zen gurekin 2 edo 3 edizio epaimaikide moduan. Bai, ondo pentsa jata. Bai, badauko Julen bat, pentsaizu, Julen dato Txibisto, aretotik. Izen zala referentzia bat Euskal Herrixen oso potentia. Orduti dator eta da gizon bat adin batekua, baina ondion oso gaurkotuta dauena. Eta jarraitzen daudako interesa handixa musika taldeak ezautzeko. Amaia Arriaran da bere disiplina da antzerkixa eta ipin kontaketa eta holan, baina oso itxuta dago estenatokietara, eta oko sensibilidadea handixa musikarekiko. Pentsa jata ondo, eta gaina badauko adin bat. Bueno, kontrastako. Perspektiba badauko. Hori da. Gero Inigo Ugarte da musikari handixa, eta barrutik ikusi leikez, bestiek, bintzat bera da sortzaile, musika sortzaile, orduan, pentsa jate importantea da ikuspuntu hori, eta gainera, Oñatikoa eta goi herrixak apura banatzea, Bergara, Oñati, Arrasate, Sara Alonso ez dakit Aramaixokoa dan, ikusi, emoten dugu ez esanto bat, hori da. Ez atari izazten dugu musikarixak bai, hori da. Hiltaldekoa. Bai, hori da, bi alorra dozko, eta gero dau... Ainhoa Vitoria, eskin Arrasatearra, kanpuen bibili dana, eta aspalditzi dauena irrati isen, eta musikatik oso hurbil, ez? Eta igual badau gentia, musika komerziala entzuten dauena, beste batzuk, bestelako musika entzuten dauena, eta horregon bai, kombinazio hona. Gustau gatu. Bai. Zer asmo daukotzu? Fateko asmo daukotzu? Kontzertuetara? A ber, ikusi bikot, ez dakit ondio segunak dien, eta nibiltzen az baldintzatuta, umien zaintzagatik, baina saiatuko naskoaten jakina. Eta bestela jarretuko zu, beste modu batzutela. Hori da. Zezuk esan duzuna, kontzertuan grabatuko dira, Euskarri ezberdinetan erakutziko dira, gertutik jarraituko duzu. Bai, gertutik jarraituko jakin binaz, jakina. Baina kusatzera fango zara. Bai, taldeak ezautzera, eta bebai segatik ez, jentik ikustera bebai. Bada izakiza ez da? Nintzen musika bada, musika oso importantia, baina bere inguruen dauen gauza soziala da garrantzitsua. Oso ondo, elkarri ikusiko garela duen. Eskerrik asko. Zeuei, tartea bobotiarren. Gozatu. Eta zorionak berriz Danbak antolatzea batik. Eskerrik asko. Ikerrek zorion duen gaitxu, hemendik eskarrak eman behar dotzau, berak bidea zabaldu zabelako, baina bai, albiste ederra da, Danbaka Seibe badatorrela. Hasiko naz zeuei, 2024ko ustatik talderen bat ezauketan badozue, zeiruitze jatzue, aurten izena emonda bien taldiak, zelakoa die? Horra ipatu dan moduan, nire kasuan behintzet, talde geixenak zezagunak dira, eta, posgarrixa pentsaitzat. Baitziberrek esan dauen moduan, gu aurrera goiaz, eta kriatura berrixak sortuz doiaz, eta hori da, dinamika naturala, izan bila dana, eta, nahiz da, ez ezagutu geixenak, Danbakak emengozko aukeria, horrek ezauketako, zuzenian, eta niretako oso posgarrixa. Eta anistasun hori batez be, naiz da bakoitza badakigun, ze esparrutan gustora sentitzen gaien, ni neu trap esparrura eruatia beste modu baten
ez neke pausu hori emungo, ez? Eta Danbakak lortuko dau, hori, ni trapa entzuten jartia hor zuzeneko. Bada zerbait, ino, bada zerbait. Aberazgarritxa. Nagore zeiritzi doketze jortu Bai, berdin, egisa esan nipe talde asko ez ditute ezagutzen, batzuk bai, baina gutxi, egisa esan oso gutxi. Eta, bueno, abaniko hori ikustia ez, pixkate estilo desberdinetak, akustikotik, elektronikara, roka, punka, metala, bueno, pixkate abaniko hori egotia hor oso interesgarrixa petzatzen jata. Oso aberatza dela, gero neska gaztien presentzia bai, gero eta gehiagoa da, handixagoa da, orduan, bueno, horre erakusleio hori oso potentia dela bai. Eta gero esan da, berak, azkenian nik segun ze estilo kontzertu batera nintzen jungo, bueno, printzipioz ez doztalako erakartzen, baina, karo, hor dakazu mix bat, estilo guztietakoa, eta ez da dozu jo, hortxe ikusikot, hortxe entzungot, eta gero beste alde positibo bat pentsatzen jata, ez diala 30 minutuko kontzertuak izatiaz, ez da kontzertu bat orduta erdikua, estilo berdineko bat, orduan horrek itzen dago beste punto bat oso erekargarrixa publikoan dako, eta gainera, sortzen den ambientia, eta kanpoan, kalian, plazan sortuko den ambientiakin, dakazu kit osua. Argi da. Seguramente entzuliek goguen ikiko dabie, 2022an, berdarako seminarizioan ingin antolatu zanean Danbaka, Sanpurbusa, txilaut gune bat jarri zala, hori beha horretzen dugu, hori beha urten beha egongo dela, eta uste hori beha badala pizgarri bat, eta esango nabarmentzekoetan, ez da? Gau bakotxien, gaina antolakuntzatik saiatzen gare, gau bakotxien beha estilo askotarikotasuna bermatzen, daukogun lehen gaiakin hori asegurauta egongo da, askotarikue da benetan aurten gune usta, eta hori, gau bakotxien daukentzula ordu erdi baten aukeria zure estilo guztoko estan talde bate zauketako, eta akaso, igual gerturaketako, ez estilo horretara, eta hori ederra da. Epaimaia beha aipatu dau, eta zuna gore epaimaikide be izen zinenez, zirutze jatzu hortengo epaimaia? Hortengo boskideak? Oso interesgarrixak, bai, pertsonak, batzuk ez ditut pertsonalki ezagutzen, beste batzuk bai, baina oso perfil desberdinak, eta adin tartia bai desberdina da, eta hori niretako aberazgarrixa da, porque azkenean jende gaztia egongo da beste arlo batzutan jantzixagoa, teknologien munduan, beste estilo berrixak sortu diazenak denboran, baina, azkenean musikan oinarrixa, musikan strukturako oinarrixak beti dia berdinak, naiz eta estiloak aldatu. Eta, abeslarixa beba dago, Amaia bera abeslarixa izan da, orduan, pixkate perfil guztiak eta arlo desberdinak ikutzen daben jendia, super. Oso ondo. Aberre paixas laurtuten hori zai izango da, hori zai egosten dan, ez da? Baina, ederra, eta kuriosidadea pisa. Seguru, eta... Segure edertingo da bila. Nik neukasinek egurako, hori garbizatzen dut. Ez da erreza. Ez da erreza izango da. Ardura da, erantzunkizuna bada, nik argita garbi, paimaixai hasieratik garbi utzi nahi izan dut ziet, erantzunkizuna bada, erantzunkizuna, eta ulertzen dut zeuen ardura kezka puntu hori, baina, bosten artien izango dela, eta hemen ez talai musikaririk oinarte behintzat ez da pasa, aserretu danik edo behintzat harako arazorik ez da egon orduen, eta benetan sinisten dugula, eta nik uste dut nabarmentzeko hori dela, ez? Ze perfil ezberdin, badaz epaimaikide izan dakoak, adibidez, 2022an Inigo Ugarte izan zala, musikari moduen, zuko beto ezautuko zu Inigo, zure tokailua, ederra, ez da? Tokailua eta taldekide, gainera. Bai. Eta gusten duzu, balekoa horretarako ere bai. Bai. Musikari moduan, ikusi berri dugu bai antzesten beharra oso ona dela. Polifazetikoa, ez? Artista bat, bai. Eta gainerakoak benik personalki eitute zeuketan, baina seguru nau, de hecho, ondala 2 urteko edizioa buruz behin Inigokin komentau izan du, eta zelako elkarrizketak sortzen digan euren artian, eta ikuspuntu, elkartruke hori, eta ondo ingo dago euren lana fijo. Eta hemendik eskerrik beruenak, bai Amaiai, bai Sarai, bai Ainoai, bai Julenei eta bai Inigoi, sekulako lan ingo duzue, ardura puntua badukotze, baina sinisten dugu zeuen lanien.
2024ko urriaren 25ean, orduan mungo dotzagu hasieria Danbakari, lau gau, gero urtarriaren 17 finala izango da. Egiz esan ontxe bagabitz, egute giseia osatu guran, eta hori beste aldagai bat izaten da. Antolakuntatik nahi izaten dugulako, gau bakoitzeko alik eta askotarikoena izatea eskaintzia, baina, klaro, hemen musika talde bakoitzak bere agendak baditzu, bere kezkak, bere kontuak, eta hori osatzen bagabitz. Ez dakit, zu jautxe nagore galtetu Arragoako kide moduan, 2022an parte hartu zinula, sekulako emanaldisa, gainera, kanporaketatik finalera sailkatzeko aukera eduki zinuten, bi emanaldi ezberdin emuzen itxusten. Zela musikari moduen, eta apur bat Danbaka bostari begira, zela gogoratzen duzu apur bat kontzertuak osatu, baina prestaketa lanak, zelan bizi zen zuten musikari moduen? Bai, bueno, egisa esan, gube bai azkenengo momentuan erabaki genduan aurkestia lehiaketara, pixkat, guk seme alabekin taldia folk musika estiluan taldia osatuta, beraiek izan ziren bebai gure bultzatzaileak pixkat, ez? Gurasuen bultzatzaileak. Baina beraiekin konpartitzia hori eta prestaketa lana eta gidoi batein, beraiei protagonismo hori lagatzia, ez? Eta guk kable bat bota, pixka lagundu, edo orientazio batzuk eman eta beraiek sortzia eta beraiek itxia, guretako izan zen gozada bat. Eta gero, hori eramatia seminarisoko aretora eta holako medioekin, esan zuek, aprobetxa, gu hemen gare, baina, venga, eta aprobetxa eta disfruta eta holako esperientziak, ikuiko dituzu igual aukera bizitzeko aurrerago noizbait edo ez. Orduan, hori. Eta gero, suertez eta gustora pozik finalera zelkatuta gendela jakin genduanean, masa genduan, bale, hori, ondo, eta hoi zer? Hoi zer ingo. Zeguk emanaldi bat geuken prestatuta, ez da? Hori da, bai egisa da, guk, bizitza guztian daro jau musika jotzen, gure seme alabak txikitatik eta guzti hori, eta jarraitzen dugu musika jotzen, esparru desberdinetan, eta hola, baina beraiekin proiektu hori bizitzea oso positibo izan zen da. Gero finalerako, pixkate asmatu genduan beste historia bat, dantza bezartu genduan pixkat, beste puntutxo bat emateko, gehixen bat, espektakuluan pentsatzen pixkatxo bat, zer eskaini, eta hortik irtetzen zana, irten zen, eta egisa zen oso. Posik. Bai, zeuek eta urrengo beranaldisa, seme alabak eta posik egeratu ziren, ezta? Bai, nik uste du baietz. Bai, beraiendako izan zen nobedade bat, gero bai elkarrizketatxuak, eta aurkezpenak, eta, karo, beraiek gu baino oitxuta dare, beste generazio batekoa dia zelako. Orduan, nik uste gustora ibili ziala, eta gu beraie gustora ikusitza posik. Badukogu, biditxo esatitxo bat, Arragoa ikusiko dugu 2022. Ondo. Hor, prestaketak ensaio desintiko zen itxosten, edo? Ensaioak? Bai, egisa zen, ensaioak behar izan zitsugun desente eta esan izan erreza, ze, klaro. Nerabiak bebai, bakoitza bere agendakin. Eta, baina, konfiantzazko laguna gara, eta, ingen dudan, bai. Iko guen dauket hori sonorizatzeko nahikoa lan egon zala. Bai, akustikoan izan da dana, badaka bere akustikoko instrumentuak azkenean berez mikrofonatu gabe sonatzeko dira. Orduan mikrofonoa sartzen danean, aberastutzen da soinu, baina kompliko be bai, sartze jatzuz, akopliak eta ez da erreza. Biolinak, pastillekin, ez da erreza. Ez dia zen momentuan elektrikoak, instrumentuak, gitarra akustikoa bai zoian amplira, gitarra akustikoa bai zoian amplira, baina bestiak ez. Mikroak, pastillak, beste mundu bat hori, soinuana, guztiz. Bai. Ozeano zabala, hori ez. Bai. Latza. Hau kanporaketako izan zen, ezta?
Edo, finala da, bai. Danok musikari, zeuen arteko harremana destua. Bai. Hor, arrakasta bermatuta dago. Bai, argi eta garbi. Bueno, eta gero beti helburua izan dela beti disfrutatzia eta erekin konpartitzia. Eta hortik irtetzen den guztia, ongi etorrixa. Eta heltzen da, heldudan erarte, zeia ezin gara elkartu. Bakoitzak bere martxan. Aipatzen ginen, ezta? Beti helburua danbaka lehiaketa bat izen dabe, disfrutatzia izen zela, ezta? Bai, dudabarik. Bestela guretako guk ginean talde bezala ez daukagun proiektu bat, diskoa grabatu behar dugu, gira bat mantendu egin behar dugu, edo planteatu behar dugu pertsona batekin, agente batekin mobidu, edo ez genduan planteatzen hori bat ez be. Gaztiak bakoitza beran bide hartuko zebalako eta jazta. Momentuan konpartitzia beraiekin. Eta proiektu bat, erronka bat bezala, eta gisa zan, oso posik. Zainerak, igual 20 urte barru, eurak dauz hemen, beste podcast bat iten, 20 urte horrekua gogoratzen. Errealitzak, danbakak arrakasta izaten jarraitzen da bene seinale. Guazen Amonalez hitz egitera. Lehen komento dugu, baina Amonalek, geldialdi luze baten ostien danbakara aurkeztu zinetela, badaki larregi entzai hau ezin ditela edo? Zero, gure historizia betik izan gara nahiko ganoragabiak, gure helburua be, nagorek esan dagoen moduan, ondo pasaiki izan da betik, lokalian elkartu, zuzenian jo, aldandanetan, eta 80. hamarkadan sortu gebenian taldia, hoiz esan helburu bakarra, inoiz ez geben ezer grabau, etzan perezia bez, gure helburuen artean ez zauen hori. Eta, 80. hamarkada hasieran ja taldia itxin geben, eta 2004an, justu, 2003an edo izango zen, esan geben, eta zeatik ez gaitu berriz elkartu, eta abesti zahar horreiri hautza kendu, eta antolatu geben kontzertu bat, Oñatiko Gaztelekuan, Uztailean, San Ferminetan, San Justo, eta herriko musikari ezagun pila batekin, eta momentu hartan ezagutu gituen beste pila batekin, montagoen olako kriston jai bat guretzako, ez? Eta tartean sortu izan danbakako deialdi hori. Eta, esan garen, ensaiauta gauz, zeatik ez, telebistan agertuko gaituk, prensan agertuko gaituk, eta... Famosuak ingo bare. Famosuak ez, etzan helburua, baina, bintzat aprobetxau ez, holako trenak gutxilan pasaiten dira. Eta esan gen, venga, guazen, eta holaxe, eta egisa esan, Uztaileko kontzertu hortatik danbakako kontzertura, ez dakit behin ensaiau eben. Eta, hori gero, nagore gogoratuko da igual, emaitzan igarri zan gero hori. Ondo iruditzen bajatzue, ikusi fango gare 20 urte atzera, erzela ikustu dozun zure burua inigo. Eta ondo espaxaku pentsaitu. Ingo dugu, atzera begiratu gabitzen eta 20 urte atzera, ederra irudizak ikusiko dugu, abestitxo bat ikusiko dugu. Amonal, 2004an. Zelako harribitxia, Pasote. Hau, ikusita basoketzun, ordutik ikusi dozu noiz edo noiz? Ordutik ez. Bale. Ez que hemen artxibuen belan ederra hindu. Kriston harribitxia. Ulia petente jartez. Ze ona. Ondiok ulia geukan garai garaikan.
Claro, bertzen dut, ordu erdi batera egokitzu behar dozuela setlista edo abestixen, ez? Apurtxo bat egokitzu behar izan zinutela, ez? Bai, enez gogoraketan zelen geben aukeraketia. Berzino horik edo? Bai, jogituan bi berzino, bentze, bai, bat Ruperrena, izan zala okerreko erabakitza duda barik. Bai, Bai. Ze gaztelekoan hori kantau eben, Paranburu, eta oso ondo. Baina ona heldu ginean eta zeinek kantau iso koñau. Baina hola izan zen, eta Marti kantau eben, eta bueno, hizo lo que pudo. Eta gero beste berzino bat, Abrasi Wilson, uste dut, jo beben, euskeratuta. Ordu erdiko emanaldixa, orduen komentatzen ginuna, ezta? Egokitzu behar izan zinutela apur bat, setlista edo abestixak ordu erdira, eta pare bat berzino edo komenta edo hori. Bai, bueno, buruz nabil, baina bat seguru akordaiten naiz, Ruper Ordorikan berzino bat iten geben, Zaldiak negarrez kantuena, eta gero beste bat, Abrasif Wilson euskeratu geben kantu bat, hor gainera igozian, bi oinatiar igozian, Txirli eta Lauren, gara jartan golpe de estadokuak zianak, eta eurek abestu geben abesti hori hori akordatzen naiz. Eta Ruperrena zela zabau zinuten? Bueno, Ruperrena desastretxo bat izan zen, eta bera seguro ez dagoela arro egun hortan ingeben lanakin. Bai, berez hori, kantu hori prestatu geben, Gaztelekoan ingeben kontzertu hortarako, eta lagun batek abesten eben hori, Paranburuk, oso ondo iten eben gainea. Baina ez dakit zeatik, egun Danbakarako setlistian sartu izan hori, eta egunian bertan erabaki izan, gitarristiak Martik abestuko zauela. Por cierto, Marti, egun hortan doblete ineben. Claro. Potenkinekin eta gurekin, bai. Eta, bueno, bai, horreztak enez gogoraketan ze kriterixokin osatu geben setlista, baina, bueno, 20 urte berandu hau, konturaketan ez, hankasartze batzuk egon ziala. Hobetu beharrekoak. Bai, lehen esan dutena, oso presipitaua izan zen, eta ensaiau barik, eta apur bat, kamikaze suizida, eta, baina, bueno, helburu hori izan, leku hon baten jotia, lagun artian, eta oinatitik jente pila bat joan zen. Eta, bueno, balorazio ona. Teknikoki ez oso ona, baina... Esperientzialdetik bai. Bai, oroitzapen oso onak, bai. Marti aipatu osu zelan orduan dobleti izaben, ezta? Gaina Potemkinekin finalera zelkatu izan zen, lehenko dizino hortan. Eta gaur da eguna ondion be, Iker Martinezekin, Marti izauketen ez daunako Iker Martinez musikarixa, ezta? Ondion badokotzu, berekin proiektua, martxan, eta ondion be, musikari eta lagun estuak. De hecho, momentu hontan taldekide gauz Amonalen Danbakan baterixa zana, Jimmy, Marti, gitarra zana eta neu, jarraiketan du era bat musika desberdina egiten, beste rollo bat, baina bai, elkarrekin familixatxo gara. Ze ona, hori orduan ez, aipatzen ginen epaimekia proiektzioa aukitze hori, Amonalek argi eta garbi, basauko, ze 20 urte honostien be, ondien jarraiketan duzue musikan bueltan. Bai, gainera Martikin eta gu Amonalek latzen sortu ebenian be, lokalkide izan ginean, momentu askotan bidia konpartiu du, modu batera edo bestera, eta bai, eta hor jarraiketan du, oseak, bai, familixatxo bat. Eta jarraitxu deixela, ez da. Hori da. Ez dakit zuen agorek, galdera zaila izango dutzu, baina 20 urte atzera, ez dakit Amonalen oroitzapenik badauketzun, epaimaikide zinenekoa. Jo, ikusi ditudan irudixak, baina gauza asko astuta dazkat, ja. Bai, finaleko gogorapen batzu badauzkat eta hola, baina... Claro, finala oso oinatiarra izan zen finala, ezta? Potemkin, Sharon, Stoner, eta ointxe hirugarren taldia, seguramente, hirugarren taldia, oin jate torriko. Malenkonia? Malenkonia. Mutez, hori da, Mute, Sharon, Stoner eta Potemkin. Eta Sharon, Stoner irabazle, oinatira fanzan lehenengo Danbaka. Bueno, Danbakast podcast saionek badauko helburua, Danbakaren inguruan hitz egiteko, eta hainbat ikuspegitzatik babitzen Danbaka aztertzen, eta sekulako tertuliak idiekin, baina badauko asmoa bai musika arloko beste kontu batzun inguruan be hitz egiteko, eta zeuen iritzi askatzera nator bereziki, eta horria azken urtietako joera bat badalako,
soldautaren kultura edo ez dakit zelan nabarmenduko ginuke, itzulerak dienen taldiak, sarrerak ez dakit zenbat denporatara espazio oso handixetan betetzen dituzten taldiak, urtebetera iragartzen dugu gure azken kontzertua eta sarrerak dituzu salgai gozeko 10etan eta horri biltzen gare, musika zaleak biltzen gare. Ze iritzi daukotzue, musika industriak edo euskal musika panoraman nabarmena dalako, hartzen da bien joera horren inguruen, ze iritzi daukotzue? Bueno, orokorrian, ni dakat percepzio bat musikan inguruan eta musikan industrian inguruan, alde batetik tendentzia dela festivalak, makrofestivalak, kartelak, kartelburuak, eta hor talde pila bat sartzen dira zela, alde batetik hori ez, festival horiek zuzenekoak, lehen ez zirenak hainbeste, zeren pare bat, ez dugu goratzen, baina, eta gaur egun bai dagoela tendentzia hori ez, festivalak, eta oso interesgarria dira, baina hor pentsatzen dut, talde txikixak edo hasi berriendako edo hor daudenak burua sartzen, kostatzeko formula bat dala, beraiendako. Alde batetik hori, eta gero bari ez, abonua, kontzertuerako erosi dozu ez dakit noiz, agortzen dira, alde batetik hor dauala zuzeneko industria hori, ondo dauala, baina gero talde txikixendako zaila hor sartzea, petzatzen jata alde batetik, eta gero beste alde batetik zuzenekuak taldiendako, gero eta gitxi hau edo baldintza eskaz hauetan sortzen dira zela, orduan, motivazioa be desberdina izan leike. Eta beste alde batetik, gaur egun zela konsumitzen den musika, pentsatzen jata dala pixkat hartu eta botako kontzeptu hori pixkat, ez? Plataformekin, CD-ak ez dira saltzen, nire ezagun batek esaten zen... Viniloa da loraldila bizitzen, baina nik uste dut kolekzioniste begira, oso melomanoak dira. Eta viniloak badauka hori, eta interesgarria da. Baina, berez, grabazioak, CD-ak eta bar, ja ez dira saltzen. Orduan, plataformen bitxartez, aira bat aldatu da. Eta zela saltzen diran, zela aurkezten dira zen kantuak, kanta bat aurkeztuko dugu, ez dakize plataformaetan, ez dakize bat egun barru, eta hor dauan, hori ez, zenbat iraupen daka sormen horrek, komposizio horrek, eta gero publikoak zela konsumitzen dugun, erabat aldatu da. Erabat aldatu da. Inigo? Bai, nire erabat adoz nahu, ez dakit hitz erabilileken, baina merkantilizau inetedan susmo hori dakot, edo usain hori hartzexat, hor momentu baten esatezan musika industria krisi sakon baten sartuta eguela, eta hau nik uste dudala horrei zela bai buelta bat emuteko formula bat, ez? Formula horrekin emon daue festivalak, aurrez bermatu sarrerak salduko diala, ez dakit, niri pereza punto bat emuten dut, ez? Ni musika mundua betik ezagutu dut zerbait askoz organikoa moduan, askoz espontaneua, ez dakit, leku txikinetan, bertati bertarako harreman hori, ez, taldiekin. Eta ikusten dut hori, ez, oztu injala, bai zuzeneko emanaldixei begira, hori masifikazio moduko bat, ez. Eta bestalde, musikia konsumiteko modua be, erabat aldatu da. Osea, nun gelditu dira garaiarek disko bat erosi etxera joan, ez dakit, diskoa bere osotasunean apreziaile zeben garai hori, ez? Garri eta garri. Gaur egun diskoka, garai baten diskoka entzuten zen, eta ontsia abestika. Hori da. Horrek ez da. Arakatzeko zen hori apur bat galdu. Bai, eta lehen zan osotasun bat, lehen vinilu hartzen zeben, eta zan portadia, zian letrak, zan disko osua, zan beste osotasun bat zan, ez? Eta, ja zaharrak moduan berroaiten hasi gara uste dut. Nik hori alabiakin da, askotan komendaiten dut, aripe konsumitzen dugu, hori abestika. Abestika, hori da. Eta niretak ondiok diskuak dira, ez? Ni balora itxetuterenak, ez dakizet alden disko hori da marabila bat.
osotasun hori. Nik gogoratzen dut, diskoka, eta hori, xarma hori izan, xarma hori letrak ikustekoa irakurri, ulertu, mesua bera asko sobeto beltze jatzun, eta gero, basazen, disko baten, bueno, aurreatzen ditxuna bestitxak, guztoko ez dira bestitxak, eta hori basan, ez, modua entzuteko. Gaur egun emuten dau, hori ez, eta gainera aipatu duzuna, ez nagore, iragartzerako orduen, sare sozialen injarra, iragarri baik, talde batek abesti oso bat igo baino, 40 segundu igo albadau, atxegiteak eragiteko, igo dau beste. Hori da, kompetitibidade bat bezala, baina oso efimerua bezala. De repente, nik pasau izan jata, ez dakiz zer da, egon bien aiz pendiente, eta gero, espektatiba bat sortzen da, edo sortu izan nire kasuan, eta gero entzun dut, eta hau zan dena? Ez? Bueno, bale, jazta. Eta ez dakit, batzutan keia, gaur egungo talentua dudan jarri barek, ze badago, eta itzela da, eta gainera, pasada bada, ze musikari on, Euskal Herriko panoraman osoan, musikari onak gainera musika ikasketekin bai, formazioekin, edo ez, baina, oso, eta gainera oso bersatilak, baina gauza batzutan sortzen den hori, espektatiba hori, eta bueno, bale, gauzatxoak datoz. Igual ez nago ni oso jarrita, ez? Edo ez dakit batzutan zalantza sortze jata. Eta gero adibidez, festivalen kontua komentau dugunean, nik pertsonalki Makorro festival batera, ez nahi inoiz jun, baina ideia egotia 4-5 talde ikusten eta ez dakin nungo distantzia batekin estenatokian eta pantaien bitxartez eta ez eukitze gertutasun hori eta hori niretako, igual beste belaunaldiko bat naizelako, baina niri ez tozta betetzen. Ulertzen dut jende gaztiari baietz, igual doiaz beste motivazio batekin bai, jaixa lagunak eta hola, baina musika ikuspuntutik niri formula hori ez jata gustatzen asko. Garai batian eusen makro kontzertuak eta milaka persona elkartzen zianak, baina zian, Iron Maiden bat dator Donostira, edo Rammstein, edo Ramones, edo ez dakizen. Taldiak ja... Baina gaur eguneko egia da supermerkau kontzeptu bat musikari lotutakoa, ez? Eta gainera doia, pak baten dana, eta kriston dirutza balik dauz harrerak, eta nik ulertzen dut, gazte jendiak beste modu baten bizi debela, eta ez debela hartzen bakarrik musikako zer hori, aprobetsatzen dabe hori, beraien... azkenean ekimen sozial bat, eta... Baina, paraleloki, pena emuten dagoena bebai da, beste zirkuito txiki hori desagertu dala, o desagertzen bidian doiala, ez? Ez dakit, areto txikinak, Bergaran, Jam, Txibisto, guk hor marabilak ikusitugu, marabilak sala txiki batian, eta hori bertati bertara, ez? Gaur egun Bergarako Jam, low cost gasolinera. Paradoxa erra da. Latza. Eta nik izango, festivaletan jarraitzuta, musikari izendako eurendako aipatu dugu, ezta? Askotan, talde oso handixa, kartelburua ez basara, ekiko dozu oso denbora mugatua, feedbacka gertukua orduen oso ezaguna esaren ez arriskua daukotzu, atzaldeko bostetan jo eta inoen ezikitzeko. Ez dala, musikari izendako ez badaz kartelburu edo oso potentiak taldien dako ez daketan formularik egokixena, euren ezagutzera emateko akaso bai, baina festivalek daukien ingurumari hori guztixe ez dakite gaur egun bereziki zirkuito txiki izendako lagungarria. Eta nik uste dut, arte esparruan debate hori zabali de baspaldi, Guggenheim bat, apur bat monopoliza egin dau artian mundua, baina bertako artista ziberri bat edo hain ezaguna ez danak badako lekurik hor. Antzerako kontzeptuak dira, alo grande, eta horren atzetik berriz not dau hori, sarrerak saltzeia bermatze hori, dirua, amortizazio kontu bat, eta bertako taldiak festivaletan sartze ditue, baina esan duzuna, anekdotikoa da,
Eta nik uste, sorteko garela, oinatin badaukou, burrunda faktorixak antolatzen dituen gaztetxeak, zirkuitua badago azteko gaztetxean, Bergarako kartzela zaharrean egu bakoitzak berreskuratzen ekimena etorten jatik, akaso ez da oso konstantia, baina kartzela zaharra oso mugimendu handixa daukon gaztetxe bada, arrasatera etorritxa, kultur ostegunak, badie, izango nuke 12 bat urte, urritik maiatzera ostegunero programatzen da bienak, eta urtego 14. urtea kultur ostegunakena, formatu txiki batean bebai, ostegunero daukotzu eskaintza askotariko eta gainera kalidadezko proiektuak dira. Uste dut badaukogula basamortua balitz oasiak baditugu gure hiru herrixetan. Eta eskerrak horri. Eskerrak, oinatin gaztelekua be badau. Argi eta garbi. Domeketan beha ikutzen dituzu. Matine kontzertuak eta bai ontsi iragarri daue, mendik eta urtarrilera bitartean be, ez dakit 7 kontzertu badauz, tartian potentiak eta eskerrak horri. Baina bai uste galtzen da bilela, eta hau nipe atzera ina, nipe musika inguruen oso gaztetatik ibilinaz, eguntxe bagabitz proiektu baten, garratzen proiektu baten murgilduta bagabitz, baina hasieratik ikusten nabenez, nire inguruko lehenengo taldiek apenas jotzen jakin barik, agertoki bat basaukien, taberna baten dara edo. Eta gaur egun uste dut hori hasierako taldiei bebai, ez dakidan egoeri aldatu dalako igual behar da bila denpora bat gehiago lehenengo zuzeneko hori emuteko edo pur bat ez dakit kompleju edo dauen, ez dakit zuek hasi berri xengan, zeuia seguramente Fomiko zaila zegoen urrengo belaunaldira Fomiko zariela pur bat baloratzelako orduan, baina zeiritze daukotzu, talde hasi berri horreik badaukie plaza? Esaten gebena, nik uste dut zaila dakoila eta pena bada, gu hasi ginean baino desente prestatu edo datoz gaur eguneko musikaritza, baina desente prestatu edo. Hori izango da. Gu hasi ginean, nire noia hemen kontu zarra kontaikera, baina guria punka zan eta punka joten hasteko etzakotzun musikari jakin biharrik. Eta te lanzabas de cabeza, eta gaur egun nik alabia ikusten dut, eta ikasketak dakoi, musika eskolak dauz, garai hartan ez zauzenak, askoati prestatu dauz, baina gero taula baten gainera igoteko aukerak nahiko murritzeuak dakoila pentsaitxe izan. Gutxi hau dare. Zure musika irakasle basara, nagore? Zer ikusten duzu? Nik uste dut hori dala, ez? Azkenian formakuntza badago, eta ez da beharrezkoa derrigorrez formakuntza bat musikala aukitzia talde baten aritzeko, hori hola izan da beti eta jarraituko da izaten. Beste alde batetik pitatzen du daukela gaur egun interneten dagoela dana, tutorialak dira. Dana dago hor orduan, baldin badakazu inkietude hori, hor dakazula iturri bat, nondik hartu, bai eta beti gidoi batekin edo gida batekin, ze azkenean bai galdu inzeinke, danian ez. Eta beste alde batetik teknologikoki bai instrumentuak eta bai teknologiak berak, emoten dutzela gaztieri kriston aukerak, alde bat instrumentuen aldetik eta teknologia ez, amplixak, kabliak, pedalak, monitoriak, guzti hori, eta beste alde batetik produkzioa digitala, guzti hori. Orduan, karo, hori da itzela, baina hori nola gero plazaratu edo eraman zuzenekora, hor, zukitzen duzu kriston produkzio bat ordenagailuak zelan defendatu behar duzu hori zuzenian. Plataformak hor dare, baina zuzenian defendatzeko bebai, egon behar dira lekuak nun jo. Eta hori da komentatzen genduana, gutxitu indala edo egon biazera bilatzen lekuak, eta ez du, ez zer kobrauko, eta takile baldin badago, edo afaritxo baldin badago, eta ez du, zaila da. Musikariari ordaindu egin behar zaiola, eta hortarako plazak bezortu behar die. Eta zango nuke, Danbaka, bai dela, plaza ederra horretarako, ez da, gaztiendako. Bueno, Bikote, eskerrik asko. Hemen ja bukatutat emungo dugu saioa, plazer itzela izen da, zeuen ezagutza partekatzia, zaielako eta edonor, eskerrik asko. Eta zeuei ikusentzuliok, urrengo saioan, Oian Bega, Inigo Ugarte eta Leire Etxezarreta edukiko ditugu gonbidatu moduen, eta bukatzeko, atzera begiratu bat ingo dugu, 2004, hain justu finalista izen zen, Mutez taldiakin.
Bilana zatzu kaletan. Bat, bi, hiru, lau, Jaixa! Bilana zatzu kaletan, jokan dezadan ametzetan. Zure anima, maite zenuen guztia. Gorrotoaren zenidea zire bila egai fortik barnean dator. Nire bihotza izoztuta. Zure gorputza nire eskutan. Venga! Lopena agortzen doa, argia itzaltzen den bitartean. Nire bizitza amez gaizto bat bihurtu da, bukatu da. Lopena agortzen doa, argia itzaltzen den bitartean. Nire bizitza amez gaizto bat bihurtu da, bukatu da. Dena ez amaitu oraindik, ez dut munduaren beharrik. Arazo beteiko bizitza, galera zindudat eitza. Nire indarraren bitartez, geldutakoa berreskuratzen. Bazitako dena bukatu, nire begiaz gogoratu. Ez dut ez munduaren beharrik. Arazoz bai dago bizitza. Naizeko guinorenza. Ez dut ez munduaren beharrik. Olatzeko arrekan nahi. Arazoz bai dago bizitza. Naizeko guinorenza. Itxaropena agortzen doa, argia itzaltzen den bitartean. Nire bizitza amez gaizto bat bihurtu da, bukatu da. Itxaropena agortzen doa,